edo? Bai, gure ama bizi zen Durangoko baser zintxorrondon, da, han, bueno, baser izan ez, kaleko baser izan, baina gara hokin ezan, zegoen Durango bestak aurku moduen. Jente espoia bana, Gipuzkoatik etorzenak, intxortatik edo estetik, zera bat, Durango alde dutzo, Bizkaia alde dutzo, Bilbo alde dutzo, etortzen den jentie, da, nunbaiten gatu izien, ze jarrepe zaun, eta jentie lagundu jaban, beste zauen. Gaur egun gaza pasetan da bezala, jentie lagundu jendau, beste azui, ez orduen, da humanidadi, azkenin da, orduen, ez aukena jateko, irakusinak edazak, etortzen da, gure gamen baser zen, neko jente, potolo jente duzan, beste etxeatzetan bezala, eta gure duzen handi bazien etzien, orduen zazuirengo zien, eta bostoko eta hamar, aunque sea ama ostegun, amarregun, otana, hori solitario jente txarto honekin, oso hori zartzen entzun dugu etxien. Gero, kuida ban bai, gero behin horpik karrista bat zagarra hartu ziren da, zer beka pusantaruz, da martan dauzela, bata bat ikusia bien da, zeikia zabizia eta ordu nahizitzi labakien. Eta zertanako pentsatzen duzu egungo abiela kanposanta? Ikeko. Bai. Ikeko ze, ekia bazan, hola, zerak, azte batet esartzen ziren, zerik, eta atzegaletik horretu bien zerak, jenti gote zena goze, kanpotik etorri zirenak eta da txuri balako maten, egunen baten, bat ziren da atzegaltetik, etxetik atzegaltetik eroa bien kanposantaruz da, bueno, pixik gatu zen.